Como todo
abesti polita eta mugigarri bat irakatsi zidan. Zapaian ospatzen zen hau kantari txapelketa batean, abesteko asmoari. Horrein gero azti, abestian erekin egon da. Eta hori eta bosturte pasata, Zapaiara euskal kantu bat datorrela eta ba, gitarrarekin jontzera eta gaur egun abesti aurrertzen duan moduan egitera usantua inaiz. Irakatzi zidan irakasle horreni, Mikel Fraileri, omenaldi txiki bat egin. Primarik ez dut egin. Ez dut primarik egin. Eta ez dekien bazitekela klima gabe dut dantzenik. Primarik ez dut ez eginik jo aiteko erretik. Ez nekien baziteketa krimala belur dantzeri. Hore zorzia bazkidela. Badaki kenorainari larrazkerak beharotena urmutu. Ama dago behar erioni, aita denez ageri. Lehenago bezala ez da haute baite kantu zari. Haren espainietan dira. Zonbait nada bari, aitak ekarriko duen ezkerako zerbait lan berri. Aitak ekarriko denunianko zerbait lan berri. Horiak doa zen, irazaik ekaietik. Behinkoz gaiago nuke ez joan, Euskal Herrikin. Baina giza horoz gaituzte, aizatu nahi ebendik. Eta bestiak lana baldori. Batzunik paperraken eta bestiak lana baldori. Primarik ez dute, pobre jaio baizik. Mi zumindu zaitu.
Thank you.
bihotzaz nora esan zer dun, zer dun dena marina maite dutaita ez da dolorletzen ez dinez bada jauntxoa da Coro y tu codito que torque tu ni
La obrera